Bueno, hemen daukagu funtzio honetan berezitasun bat dago. Izendatzailean funtzio konposatua agertzen da deribatzeko. Oraindik ez dugu ikasi nola egiten dan hori funtzio konposatuaren deribatua. Oso erraza izango da gero, baina orain oinarrizko erregelak erabiliz egingo duguna izango da garatu biderkaduna nabarmen baten bidez izendatzailean agertzen dan berbidura hori. Beraz, funtzioa idatziko dugu beste modu honetan. Biderkadura nabarmena erabiliz, kenketa baten berbidura, funtzioa era honetan geratzen da. Orain, deribatiko dugu normal. Bi funtzioen arteko zatidura denez, hasiko gara ipintzen, izendatzailearen deribatua, karratua, berbi, eta orain, izendatzailea ez dugu deribatzen, x karratu gen lau x gehi lau, bider zenbakitzailea deribatuta, bi x. Ken, eta orain alderantziz. Zenbakitzailea ez dugu deribatzen, eta deribatzen duguna da izendatzailea, bi x gen lau. Segitzen dugu. Orain, eragiketak egin behar ditugu, bi x berriru, ken sortzi x karratu, gehi sortzi x. Ken, bi x berriru, gehi lau x karratu. Zati, izendatzailearen karratua lehen utzi dugu moduan. Bi x berriru, ken bi x berriru, elkarrekin ezabatzen dira, eta geratzen da, minus lau x karratu, zati, minus lau x karratu, gehi sortzi x, zati, x karratu ken lau x gehi lau, orain hori, simplifikatzeko, egingo dugu berriro, era garatuan barik, ipini, era honetan, x ken bi karratu. Baina, x ken bi karratu hori, berbi eginda dago. Beraz, geratzen da minus lau x karratu, gehi sortzi x, zati, x, ken bi ber lau. Ikus dezagun orain hemen zerbait simplifikagarria den. Nola egingo dugu hori? Zenbakitzailean, biztan dago, atera dezakegula biderkagai komuna. Biderkagai komuna, atarako genduke lau eta x. Eta, parentesian, geratuko dira, minus x gehi bi. Eta, izendatzailean, x ken bi ber lau. Ikus dezakezu zerbait hemen simplifika daitekela, baina nola simplifikatzen dugu. Zeren hemen ikusten duzu minus x gehi bi, eta hemen x ken bi. Guztiz kontrakoak dira. Ikurra dute kontrakoa, batek minus daukon tokian, bestiak plus dauko. Nola egin dezakegu parentesi bi horiek simplifikagarriak izan daitezken. Egingo duguna, izango da, minus aurrian jarrita, hau da, erausten dugu minus bat, biderkagaia izango balitz moduan, eta orain parentesian ipintzen dugu guztiz kontrakoa. Berriro biderkadura hau egingo bazendun, bueltatuko gineteke aurreko pausora. Minus honek parentesiaren barruko ikurrak berriro aldatzen ditu, nahi izan ez gero. Baina guri orain interesatzen zaiguna da, parentesi biak berdinak izatea, era honetan. X ken bi, eta hemengo x ken bi batekin simplifikatzeko, emaitza geratzen da, minus lau x, zati, x, ken bi, berriro. Bueno, hemen ez dago inolako garapenik egiteko, normal egingo dugu. Hasiko gara deribatzen.
izendatzailearen karratua ipinita. Orain, izendatzailea deribatu gabe, bider, zenbakitzailea deribatuta, baina parentesi artean gai bidirelako biekiz ken bat. Ken, eta orain, alderantziz. Izendatzailea deribatzen dugu, biekiz gehi bat, eta parentesi artean ere, bider zenbakitzailea deribatu gabe. Barriro, barra handi honen azpian, lehen ipini duguna, eta orain hasiko gara parentesiak, pazientzia purtsu bat, kontu handiz, biderkatzen hasi. Ekizkarratu, biderkatzen dugu bi ekizken batekin. Beraz, bi ekiz, berriro, kenekiz karratu. Ekiz orain biderkatzen dugu, bi ekizekin, bi ekiz karratu, kenekiz. Eta gero orain bat, bi ekiz, ken bat. Hemen kontuz, ken eta gako honetan egingo dut bigarren biderkadura. Gero ikurrak aldatzeko, hobeto da horrela, Lasaiago. Bi ekiz berriro, ken, bi ekiz karratu, gehi bi ekiz, eta orain bat biderkatzen dugu, dena bardin geratzen da. Ekiz karratu, kenekiz, gehi bat. Bueno, ikurrak aldatzen hasi orduko, agian hobeto ordenatuago egingo dut gaiantzekoak hemen, bi ekiz berriro, gehi ekiz karratu. Eta gero, gehi ekiz, ken bat. Eta gakoan barruan, bi ekiz berriro, minus bi ekiz karratu, gehi ekiz karratu, kenekiz karratu, bi ekiz, kenekiz, gehi ekiz, gehi bat. Eta izendatzailearen karratua. Bi ekiz berriro eta bi ekiz berriro zuzenean ikusten dugu elkarrekin ezabatuko direla, hemen ekiz karratu, eta hemen minus ekiz karratu, baina hemengo minusekin ekiz karratu, gehi ekiz karratu. Beraz, emaitza, bi ekiz karratu. Hemen gehi ekiz, eta hemen gehi ekiz ere, baina hemengo minusekin, ekiz, kenekiz. Elkarrekin ezabatzen dira. Minus bat, ken bat. Beraz, minus bi. Zati, ekiz karratu, gehi ekiz. Gehi bat, berbi. Bueno, hau errezagoa da oraindik. Ez dago inolako garapenik egiteko, hasiko gara. Izendatzailearen karratua, eta orain, izendatzailea deribatu gabe, bider, zenbakitzailea deribatuta, bi ekiz. Ken, eta orain, alderantziz. Izendatzailea deribatzen badugu, bere deribatua bi da, eta zenbakitzailea deribatu gabe, ekiz karratu, ken bost. Bueno, orain, azken eragiketak. Esan dugun moduan, izendatzailearen karratua, eta orain hemen biderkatu, normal. Lau ekiz karratu, ken, sortzi ekiz, ken, bi ekiz karratu, gehi hamar. Gaiantzekoen arteko eragiketak, eta ia bukatzen dugu. Lau ekiz karratu, ken bi ekiz karratu, bi ekiz karratu, ken sortzi ekiz, gehi hamar.
Eta zatitzailean, 2x, ken lau, berbi. Hemen zerbait simplifikata daiteke, konturatu zara. Ikusi orain. Zenbakitzailean, 2 atera dezakegu biderkagai komun moduan. X karratu, ken lau x gehi 5. Eta izendatzailean, parentesi barruan, ere, 2 bat atera daiteke. Horrela, ipinez. Ez da hori? Beraz, 2 bider x karratu, ken lau x gehi 5, eta hemen 2 berbi, bider x ken 2 berbi. Hemengo 2 bat, hemengo beste 2 batekin, eta emaitza, pixkat simpliago geratzen da, x karratu, ken lau x gehi 5, zati 2 bider x ken 2 karratu.